Ikusten duzuen moduan, 15 egun egongo dira gazteak lanean, eta bueno, hemen daude 18-20 gazte, eta bueno, eskerrak emateare tokatzen zaigu gazte hauei, ba, egiten duten lanagatik eta egiten duten esfortzuagatik, ezta? Ze ikusi dugu hor zeola trintxera lubaki bat, nahiko zikina, eta hemen bi egun bakarrikan lanean dabiltzat ikusten duzuen nola ja ikusten dan. Azken finean, zenbat ba hildako izan zian ikustet kontutan izatekoa dela, ba hoiei esker eta hoiei egindako ba sufrimentua bere garaiko Eusko Jaurlaritza eta bere garaiko estatutu eta demokraziaren alde egindako lanari esker ba gaur ere gu hemen gaude eta nik uste hoiei bintzat ore bat egin beharko genigela. Oroimen historikoa ez da bakarrik gorputza ateatzea, fusilatua ateatzea, hori segurazki durari gabe da importanteena, ez? Unkigarriena. Baina oso importantea da ere testigantza jasotzea, iturri dokumentala bilatzea eta gune gerra zibileko gunea berreskuratu, ez? Berreskuratzea. Eta gune hauen bitartez, erresistentziatik frankista ezagutu ahal dugu, ez? Eta gure historia ostatuz, ez? Eta lan hau egiteko daukagu talde izugarri bat, auzolandegi bitartez, ba berreskuratu aldugu trintxera. Memoria berreskuratzeko albide guztia jarri behar ditugu eta azkenean etorkizunari begira eta bake etorkizun bat nahi baldin badugu gure memoria berreskuratu egin behar dugu. Jakin behar dugu ze gertatu zen herri hontan berriro ere errepikatu ez dadin. Hori da gure asmoa, horregatik diputaziotik lagundu egiten dugu auzolandegi hau. Ba, oso ondo goizetan 9:00 igotzen gara honea, lana banatzen dugu, batzuk bidia ireki, bestiak dena garbitu, harriak ebai garbitzen eta goroldioa eta kentzen ari gea, eta ondo, lana denak bat egiten dugu, eta oso ondo hain arte. Batzuk bertakoa, besteak kanpokoak nola moldatzen zarete? Ondo, oso ondo, denak hori da gazteleraz, batzuk kanpokoak izanik, baina oso ondo moldatu gea, hasieratikan da gustoa. Lehenengo egunean ibili ginen Carlosekin, hemen ibiltzen dienak da Bilabonako historiare idazten nahi dienak, da asko hemendik dena esplikatzen digute, nondik zetozten, nola ikusten dan dana, eta guke ikusten dugu, da oso ondo.